txirrindularitzan ibili nintzen, lehengo urtera arte, baina ja 2021 urtean eneika taldeakin hasi nintzen, masajista lan hau probatzen, eta egia esan asko gustatu zitzaiten. Eta ja lehengo urten ja masajista bezala ibili nintzen ja udatik aurrea, eta bain ja lan bezala. Ez dakit, nik uste zorte handia aukietela. Nei, sare sozialetik kontaktau zutenekin, eta nire lana gustatu zitzaien bueltan baten, eta hola hasi ginen kontaktu aukitzen, eta azkenean ondo atea da, eta hemen nago, urte bete eta erdi eta geho, uste zuerte handia aukietela. Aparte dirua uste, gure soldata, azkenean material aldetik, rekurtso aldetik, dena da errezo World Tour talde baten, etzea preokupau behar zure kamila eramatea, etzea preokupau behar neberak eukiko dituzula, etzea preokupau behar dirua dakazula bazkaiak eta okadideok erosteko. Orduan, egia da, rekurtso eta baliabide partetik salto ikaragarria da, hola. Bataria hori. Goizean esnatze geha, eta azte geha bokatak iten, karrerako estafantzako. Eta gero bidoiak espazkau preparauta horreko gunean, bidoiak preparau, produktua bota, guk maurten erabiltzen dugu. Eta gero neskei gozari kaja eraman, espakate gozaritan behar nahi duten produktuak, eta gero ja etapa jute geha. Gure lana da neskak dena aukitzia, bai bidoiak, bai etapa eta gero arroza o pasta, eta pixkat da behaien bizitza pixkat errezo egin karreretan, eta gero ja masajeak eukitze ditugu hotelen. Bai, normalen habituallamentok ematea jute geha. Segun etapa, segun karrera, 2-3 puntuta jute geha ura ematea, eta gero metan egote geha nesken zain, podiumea jun behar baute o rekuperantek emateko. Etorri geha lehenengo habituallamentoa, eta bain ingo dugu, itxoin, karrera etorri arte. Dazkau bideoak preparauta maurten produktuekin. Eta neskak etortzean bideoak eman, eta gero jungo geha bigarren habituallamentoa karrera atzetik. Dakau maurten produktuk, eta gero dakau nebera. Dakau nebera, hau da maurten, eta gero dakau ura. Eta hartzen dugu por sakaso maurten gehiago, bigarren da hirugarren habituallamentoan behar izan ezkeo, por sakaso. Eta gero dakau, gutzako jateko bizkat, baskartu gabe gau gale baindik eta. Eta gero dakau normatek eta masaje kamila furgonetan etzalako sartzen da gukin ekartzen dugu. Normalen ekipon maurten erabili behar dugu, orduan neskak entrenatzen duten maurtenekin, eta orduan karreran ohituta dare, maurten ibiltzea. Eta normalen maurten edo ura ematen dugu. Azkenean da segun kilometruak, baina azkenean nesketan ez dira 4 ordu baino gehiago. Orduan behaiek eramate dute boltxikon behar dutena, kotxen badakate berbar izan baute, baina normalen ez dugu ematen boltxaik. Igual ematen dugu oso gogorra bada karrera gela, jartzen duela goma batekin boteinean, baina normalen ez dugu jartzen. Momentuz kotxe da ondo, baina ez dakit, ikusi beharko da. Abiadurak mugak errespetatzea ikusi beti? Ez.
azkenen da eguneko estres guztia eta gero, azkenean iristea hoi momentu hoi, relax pixkat eukitzen dugu, neskekin hitz egiteko momentua izatea, normalen, eta niri asko gustatzen zait. Bueno, azkenen nahiz eta emakumeak izan txirrindulariak dira, deportistak dira, eta hori igertzea behaien hanketan. Ez dira mutien berdinak, muskula desberdina da, baina egia esan azkenean kirolarik dira, egunero entrenatze dute eta muskuluak bastante garatuta gotea. Gure lana beti da berdina, mutilak batzutan bai izatea, gutxiok kasoen berdi ezue, eta nesketan batzutan bai onbertzea pixkat gainero, baina egia esan bilekin da bastante erretza. Sortzi egun egon geha batea eta bai egotea estres puntuak, bai egotea azkenean bakoitza bere karakterraka, baina azkenean oso garrantzitsua da ondo eramatea eta familia bat sortzea. Bai, azkenen etxetik kanpo gare denak, bai txirrindularik, bai estafa, eta azkenen nik uste oso garrantzitsua dela familia bat sortzea. Arason bat euki eskeo edo zer euki eskeo, alkarrekin apoiau eta bintzat etxetik kanpo bai guztua egon. Azkenean bai botatzezu familia faltan, baina hor dare beti, egia esan. Bai, oain momentu bat dago ez da ona jende asko, eta teknikari bila jende asko aidana, talde asko, nahi oaindik deitze jate afizionatutatik, o deitze jate talde batzutatik, baina azkenen azteko afizionatuk, azteko uste kategoria oso polita dela, eta baina azkenen lana badago.